Estatu Batuek, Frantziak, Erresuma Batuak, Italiak, Alemaniak, Holandak eta Austriak osatzen duten ISISen aurkako koalizioak gaur adierazi du hemendik aurrerako bere ofensiba handituko duela edo gogortuko duela ISISen aurka. Bueno, batez ere edo adierazi du konkretuki Rakan, Sirian eta Mosulen, Iraken egin duela ofensiba hauek edo hauek izango direla une honetan helburu nagusia. Esan behar da, Mosulen badaramatela denboratxo bat bombardeatzen. Bestalde, adierazi dute baita, ez daudela ados, Errusia eramaten adien estrategiarekin, konkretuki Errusiak oposizio moderatuaren aurka ere egiten ari direlako, ez da? Eta, ISISen aurkako koalizioko kide hauek, ulertzen dutelako oposizio moderatu hau dela Sirian ISISen aurka ere egin dezaketen taldeak direla. Eta Errusia Bashar al-Assaden aldeko kide bezala oposizio honen aurka egiteko aprobetxatzen duela ISISen aurka egiten duen aktibitate hau. Kontuan izan behar da, deklarazio hauek egiten direla une honetan, eta orain urrira arte, ISISen aurka hainbat aktibitate egiten zutela, ere adierazi zutela kide hauek, ez da, batez ere estatu batuek. Baina, hor nonbait, ez zituela, gainditzen ISIS, ez da? Eta esan behar da baita urritik aurrera Errusiak sartu ostean Sirian edo ISISen aurkako borrokan Errusia sartu ostean gero eta gainditutagoa dagoela ISIS. Bestalde batetik, kontuan izan behar da baita, Estatu Batuetako ejertzitoko zenbait goi mando militarrek onartu dutela, beraiek kolaboratzen ari direla Alemania eta Frantziako indar sozial aktiboenekin eta koordinatuta Irakeko ejertzituarekin eta baita Errusiarekin ISISen aurka. Honek esan nahi du, Estatu Batuetan bertan posizio kontrajarriak daudela. Alde batetik, badago Obamaren aktitude belicista esan daitekeena, eta hor nonbait Wall Streeteko oligarkien aldeko jarrera, badago idazkaria den Kerryren jarrera pixka bat fleksibleagoa izan daitekeena, eta azkenik gure estatuko jefen jarrera edo jefe militarrauen jarrera ez horren belikosoa dena, ez da? Hor nonbait ikusten dutelako interbentzio hauek gogortzera joan daitezkeela batez ere Errusiarekin borroka bilatzen dutelako, eta interbentzio hauek izan dezaketen izan dezaketen bukaera izan daitekeela larriagoa.